ba, bueno, guain dela pare bat aste, gertatu zen eraso bat, izan zela irakasle, arkitekturako irakasle batek, aterazula zakila bortizki, eta hori dela eta UIB-ek, Unibertsitateko Indar Batasunak eta Arrakala Emakume Taldeak salaketa kanpaina bat jarri genuen martxan, gehien bat argi ikusi zelako EHU nahiz eta berdintasun politikak edo erasoen kontrako protokolo batzuk euki, agerian gelditzen zelako, ez zakala inungo interes errealik hauek ebazteko edo hauei soluzio bat jartzeko. Hoi dela eta horregatik salatzen hasi ginean gertakari hau, konzentrazio bat burutuz aurretik ateratako bideo baten ondoren, eta hortaz aparte, esan daiko genukena da, azkenian EHU nahiz eta saiatzen den bere berdintasun eta politika hauek aurrera ematen, paretak morez pintatzen eta bar, ez daukala inungo intentzio errealik espazio hau erasoetatik kanpo izan dadin. Hau da, baimentzen dula erasoak ematea eta horren adierazle izan dela.